Arnasa eman aurrari, arnasa eman ugari, arnasa eman elkartasunari. Eta elkartasun jaialdi batera gonbidatu nahi zaituztegu, horretarako egin dugu prentsaurrekoa, eta hasi baino leheno azaldu edo aurkeztu hemen gauden guztiok. Batetik, Ondarruko udalettik irratirelu daukagu, bestetik Arnasa elkarteko kide ama Noemi, eta horratia ere bai, Aitzol, zutik atzekalean, eta Irrinagunak Gizartegintza elkartetik, ni Neuane Pirata, eta nire Marti Bertsoa hemen, bilak. Eta atzen ikusten dituzuen guzti hauek ere, jaialdian parte hartuko dute, zuek askioki ezagutzen dituzue, baina bueno, Arnai, bai? Keo, Agiretxe, Kirmen Uribe, eta Ugaitz ere, aktore lanetan ezakit jarriko zaitugun, edo zertan, baina bueno, bertan izanen garela denok, beraz, itzalan dizuet zuei lehenbitzen, bale? Bueno, ni hoxe Arnasa elkartetik nator, Fibrosikistikoaren Gipuzkoko elkartirek, eta hoxe, azaron sortxizan jaialdi bat egingo Ondarrun. Bueno, Arnasa, Fibrosikistiko duten unia eta, bueno, nausixe bebai, euren zenidei bebai, laguntzeko helbururarekin sortu zen. Eta gaixoek eta euren zenideek eta haiekin lan egiten duten voluntario kuadriak esaten dugu elkartea. Eta gure asmo nagusixera, honen gaixotasuna antzeman dien gaixo berriei eta familiei laguntzen. Hori, gauza barri helburu barri bat egin duguna. Eta, fibrosikistiku, osasun arazo larria eragiten duen gaixotasun bata, kroniku eta degeneratibure, eta batez ere birikak eta digestiba aparatu bai eragiten dio. Gaixotasune kontrolpin edukitzeko, etengabeko zaintzi berbade onekunik eta nausixak, birika eta digestiba aparatuko komplikazio digai aurre itxeko. Mediku kontrolak, hori hiero, edo berbaren mozitxan, eta, dedikazio osoa berdabe. Bai mediko aldetik, familia aldetik, eta aldan neugixak. Horretaz gain, arnaz fisioterapixik derrego respiraldaren medikazioen bestekure. Osa, besteku erogeixa igual. Eta gure helburure, honekin jaialdiak eta ekintzaz berdinekin, hori lortzik. Ez da gau inungo laguntasunik, hori emotezkune, hori berbaden eguneroko fisioterapixik emotezkune hori laguntzen ez da gau. Orduan honen ekintzen bitxarkez, lortu dira fisioterapixik datago. Geutzako eguneroko gatxetxek aztu, eta honik ondoteko lan bizikalitatik ona izateko eta bizi iraupena luzatzeko hori behar aztu. Eta, hori ezkerrak, den laguna, hilge den laguna Gizartegintza elkartea, askoraz laguntzen, eta danok alkarrek laguntzi emonda, nahi duen lortu honetu nik, hobeto bizitzi eta luziago. Udaletik izango bat, izateko zinegotzitxen azen aldetik, errexean ikusten dugu hainbat arazo ezberdinazela, eta zoritxarrez batzuk momenetan ezten dizela lako gaixotasunatik. Eta, sasoi bat ezkero aiaten dizenak, horretu lehik egexak. Baina, hain gaztik eta hain dizenek, ordu nire egexan bat edo. Kostatzen da, murrizketak asko bat gaur egunin, zoritxarrez gero eta murrizketak egexan da ardo sozialin, eta ezbait, zein gertetzea gexin berdarek. Gaur nuke borrokatzen dugune da, gexin berdarenak berdabela, garetxekin denkoela aiabirik. Eta egunero hortxegaz, erantzate lortzeko asmun, baina beti izango ginen dugu biharra. Hau, egunero hortxegaten honetan egiarra, ezagutaraztea botezu ez, gaixotasun pixka berexatik, ezberdinatik, igual ez dugu ezagutzen ondo, zer da, eta, pasauekin elkarrekin gure, eta, amaitzeko eta pixkatzateko errexan zare soziokomunitaxu gazela osotzen, eta horren izan hasi da arazo fiziku, psikiku, zein beste arazo, arazo motazko da zoritxarrez, horrek arazo guztiok dakarren jenti, familia, kide, talde, pedanokin, eta
Peixaleikenak, egoitzak, edo anpratexiak, eta bat amazta. Danakin, sare bate osotzi, ze garrit mailan edo goriara. Umizta bakar gametxine, edo kaxuz eta gametxine da, xena, poxu lortu edo. Dono sare komentazio xidara, akarra sare bat etxik, eta laguntzak akarra emotik dugu, bete guazen hortxe, eta, bueno, kontakto garrantzitsu bat egon duen horretzen du. Ere eskerrak, azkenean gizartegintza elkartearen helburutako bat da, bertan 22 elkarte da gaur egun, arnasa 21 bat da. Eta gure helburu nagusietako bat da, elkarte hauek egiten duten egunerokoa, beraien dozkaten arazoa, beraien dozkaten errealitate horiek gizarteratzea nola bai. Eta hemen egiten dugu beraien eguna ospatzen dugu, beraien errealitatearen gazaratzeko esmotan da. Jaialdira etorriko diren gonbidatu guzti horiekin, babes horrekin eta jaigiroan izan gadila gizarteratzeko modu bat, ez? Utziko ditugu penak eta guzti gale batera, disfrutatuko dugu egunaz, eta jaia egitea zaparte elkartasun hori adiratzeko dugu. Bai 8 urte izan, bai 5 urte izan, bai 89 urte izan, denok abida daukagu, eta denok konbidatuak zaudete. Baina konbidapena nik ez, konbidapena Martin Berrak esatuko ez. Eta hori, Gipuzkoako Foru Aldundiari esker egiten ari gara. Gipuzkoako Foru Aldundiak aurten 10 elkartasun jaialdi babesteko hitzarmena egin du Irrin Laguna Hitzarkaterekin, guretzat hori horre bada. Zeren gure aldetik, baliabideak ez ditugu asko, eskaisa dira, baina dauzkagunak hor ditugu. Eta azkenean horrelako elkartasun jaialdi bat antolatzeak, produkzio aldetik eta bertan egunean eta postuakia darama, eta Aldundiak Gipuzkoako Foru Aldundiak babesten daukagu eta hortan gure eskerri beroen ere bai beraiki. Eta luzapena, azal bat zortzikako. Venga, Arnasa elkartearen jaide. Hueva nator! Neu bai. Arnasa nango. Azal sortzi, neu nator. Torri dano! Torri dano! Azarun sortzian dano kondarrure. Ia, animo! Arnasan alde dano kondo pasate ondarrure. Neu nator. Anima dano! Arnasan jarek jaialdiren pasatoz? Bai, nima nator. Neu bai. Bai, neu bai danare guztia. Neu nator. Etorri dano kondarrure.